Azken 5 urte hauetan modu oso berezi batean lan egin dut. Eskolak, ikastolak, auditoriomak, liburutegiak bisitatu ditut. Haurrei heriotzari buruz hitz egin diet. Hitzargi eta sinpleak erabiliz. Gaia ulertzen laguntzeko eta noski, beldurrik gabe bizitzeko. Gaur, lan hau publiko egin nahi dut eta eskerrak eman nahi dizkiet ateak ireki dizkiaten guztiei. Gai garrantzitsu eta konplexu hau jorratzeko konfiantza izan duten guztiei. Heriotzari buruz hitz egitea, bizitzari buruz hitz egitea ere bada. Gau beltzaren historiaren bidez, zalantzak argitu, egia esan, eta ziurtatu behar diegu bizitza amaitu arren oraindik askoz gehiago dugula bizitzeko.